azkenengo kasu praktikoa dekogu, azkenengo bi kasu praktikoak, eta jarraitzen dugu banaketa normal tipifikatuan. Baina, kasu honetan, atera behar dugun probabilitatea da, z aldagaia, bi balio hauen artean egoteko probabilitatea. Eta hemen berezitasuna da, balio bat dala negatiboa eta bestea positiboa. Beraz, balio bat egongo da 0-ren eskerraldean, gutxi gora bera behemetik, -1,52, eta bestea 0,80 egongo da 0-ren eskumaldean. Orduan guk kalkulatu behar dugun tartea, izango da, gutxi gora bera, hau. Zabalera hau, zabalera ez, azalera hau kalkulatu behar dugu. Orduan, azalera hori kalkulatzeko, egingo dudan izango da 0,80ren azalera osoari, kenduko diot, -1,52ren azalera. Eta orduan geratuko naz desberdintasunarekin. Bien artean dagoen aldearekin. Kalkulatu nahi dudan probabilitatea. Orduan, horrela planteatuko dut. Z txikiago edo berdin 0,80 izatearen probabilitatea, ken Z txikiago edo berdin -1,52 izatearen probabilitatea. Orduan, probabilitate hau zuzenean tauletan begiratu daiket. Ikurra txikiago edo berdin dalako eta hemen daukadan balioa positiboa dalako. Baina hemen ikurra ondo egon arren, balio hau negatiboa da. Beraz horrela dagoen bezala ezin daiket tauletan begiratu. Baina lehenengo kasu praktikoaren edo bigarrenean ez dut gogoratzen, hau kalkulatzen ikusi genuen. Beraz hau orain, zuzenean garatuko dut aurreko kasuetan ikusi genuen bezala. Eta hau izango litzateke. Z txikiago edo berdin 0,80, ken, irekitzen dut parentesi handi bat ken, Z txikiago edo berdin 1,52 izatearen probabilitatea. Hau izango litzateke parentesi handi honen barruan dagoen guztia. Eta esan dudan bezala, errepasatu lehenengo edo bigarren kasu praktikoa, bertan agertzen da zelan kalkulatzen den probabilitate hau. Txikiago edo berdin ikurra agertzen denean eta ondoren balio negatibo bat. Orduan, jarraitzen dugu garatzen, ikusten dugun bezala, hemen parentesi handi hau kentzearen asmoarekin, kentzen ditugu, jartzen dugu minus bat, eta gero minus eta minus plus. Beraz, plus Z txikiago edo berdin 1,52 izatearen probabilitatea. Probabilitate hauek orain bai begiratu daike guztauletan, eta, izango litzateke 0,81 ken bat gehi 0,83 kalkulagailuarekin egiten baduzu ez eragiketa matematiko hauek, eman behar dutzue 0,75 hau da bilatzen ari garen probabilitatea. Formula orokorra nahi dozuen ontzat, nik, ezin dut, buruz gauza hauek ikasi, baina zuek memoria ona badeko zue eta buruz ikasi albadozue, behitzu. Badazpada, idazten dut hemen. Izango litzateke horrela. Hau da, gure formula orokorra. Jarraitzen dugu, venga. Orain, hemen, kasu praktiko honetan, nahi nebana da, zuek ulertzea edo ikustea, zein izango dan edo zein izan behar dan aldagaia balio konkretu bat izatearen probabilitatea. Begira, lehenengo kasu honetan, bai? Zein da Z bi balioa bi izatearen probabilitatea. Kasu honetan ez gaude tarte bat kalkulatzen, orain arte egin dugun bezala, Ez gaude Z txikiago edo berdin edo handiago edo berdin bi izatearen probabilitateak kalkulatzen. Hemen eskatzen dozkuna da Z bi izatearen probabilitatea. Hau da, kalkulatu beharreko azalera izango litzateke marra fin hau. Marra fin honen azalera kalkulatzerakoan egin beharko genukena izango litzateke bere altuera bider bere azalera. Altuera badeko, baina azalerarik ez deko. Hau marra bat baino ez da. Azalerarik ez deko. Zabalerarik ez deko. Beraz, bere altuera bider bere zabalera egiterakoan, altuera bider 0, 0. Bere azalera da 0. Beraz, bere probabilitatea ere 0 izango da. Eta hau gertatzen da normal tipifikatuan edo edozein motako banaketa normalean.
Adibidez, banaketa normal honetan, bataz bestekoa, 60. Zein da x 52 izatearen probabilitatea? Bueno, 52 aurkituko litzateke gutxi gora bera hemetik. Bueno, hemen ere ikusten dozuen bezala, kalkulatu beharreko azalera izan beharko litzateke marra fin hori. Baina, klaro, marra fin hau altuera badeko, baina zabalerarik ez. Beraz, bere azalera izango litzateke 0. Beraz, bere probabilitatea ere 0. Vale? Aldagaia balio konkretu bat hartzearen probabilitatea beti izango da 0. Beti aldagai aleatorio jarraietan, banaketa normaletan. Vale? Argi izan hori, Orduan, honek beste ondorio bateko, ondorio garrantzitsu bat. Eta da, tarte baten probabilitatea kalkulatzen gaudenean, adibidez, x aldagaia 20 edo 20 baino txikiagoa izatearen probabilitatea kalkulatzen gaudenean, argi izan behar dugu probabilitate hau eta hau bardinak direla. Hemen, berdin ikurra jartzeak edo ez jartzeak berdin du. Puntu hau 20 balioa tartearen barruan egotea edo ez egotea berdin du. Zergaitik, 20 balioa izatearen probabilitate konkretu hori 0 dalako. Beraz, ez du inolako eraginik tartearen probabilitatean. Orduan, batzutan ikusiko dozue ikurra jartzen dudala, berdin ikurra jartzen dudala, beste batzutan ez, eta ez du inolako eraginik. Argi dago? Venga, hurrengo bideora arte.